Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, haze hotza, astelena, egun grisa, ez dakit nik salda edo kafe bero bat eskuartean hartu eta irratian zuten egoteko aparteko giroa dago. Bai, goizian nein mantapetik ateratzeak behintzat pereza handi xamarra eman dit eta hoi esan beharra dago. Hoi bai, duela hilabete, udagiroagatik kexatzen ginen eta orain hotz handia egiten duelako. Gureak ez du erremediorik. Ba ez, baina lanari ekitea bezalakorik ez dago, hotz kontua gaztu eta beroan sartzeko. Niri gaur, laborategira etorri eta saioko edukia lantzen hasi naizenean joan zaizkit hotzak eta txorakeriak. Goizero, eiki orduko, lanera noa, ilungo goa. Goizero, eiki orduko. Gizarte bezala lor ugaritan lan asko egiteko beharrean gaude oraindik, horietako bat da askatasunarena. Bada gaur askatasunaren mundu eguna ospatzen da. Eskubide unibertsal hau balioan jartzeko helburuarekin. Askatasuna oinarrizko giza eskubideetako bat bezala jotzen du norbanako bakoitzak modu arduratsuan bizitzeko, pentsatzeko eta jokatzeko bere modua hautatu dezan. Inork ertxatu edo behartu gabe. Beste modu batean esan da, pertsona bakoitzak bere borondatez jokatzeko gaitasuna izatea, bere buruarekiko eta gainontzekoekiko errespetuan oinarrituta. Gaurko egunez ospatzearen jatorria, esklabutza eta zapalkuntza garaituz askatasunaren izenean izandako hainbat gertaeretan dago. 1954an gaurko egunez, Taiwanen preso zeuden 22.000 txinatar gerra presok uko egin zioten Txinara aberiratuak izateari. Koreako gerra eremuan talde bezala egindako borrokak eman omen zien lorpen hori. Bestetik, Venezuelan indarrean zen Marcos Pérez Jiménez generalaren diktadura militarra bukatu du arazi zuen Venezuelako herria parte izan zen elkartze zibiko militar batek. Apur bat paradoxikoa dirudien arren, askatasunaren mundu egunarekin batera community managerraren nazioarteko eguna ere bada gaur. 2011az geroztik ospatzen da Jeremia Oubian web analistaren ekimenez. Urtarrileko 4. astelenarekin batera ospatzen da, etorkizunari begira eskaera handia izango duela aurrikusten den lanbide honen nazioarteko eguna. Espainiar estatuan datozen 3 urtetan community managerrarentzat bideraturiko 60-70.000 lanpostu sortuko omen dira. Marka batek bere bezero eta jarraitzaileekin sare sozialen bidez duen harremana kudeatzea da, nagusiki community manager baten egitekoa. Geroz eta garrantzia gehiago duen ogibidea da, markentzat itxura ona mantentzea gero eta ezinbestekoagoa baita. Modu batera edo bestera, sare sozialetako profilak ditugun deno gara neurri batean community manager. Horregatik erabili dugu paradoxikoa hitza. Sare sozialak gaur egun kontrolerako tresna ere badirelako. Puesta de sol, échale otra foto. No sea que la veas con tus propios ojos. Solo comes platos posteables. Ahora mi cena me hace sentir miserable. Es viernes, el beber me llama. Obligación social, aunque me pille en pijama. Filmaré mi noche y la subiré a Instagram. Ahora entiendo mi resaca. Todo me male sal. Todo me male. Gurean aste berezia da novela beltza maite dutenentzat, Hilbeltza Euskal Novela Beltzaren astea ospatuko baita gaurtik hasi eta igandera bitartean, baztanen liburu aurkezpenak, mahai inguruak, pelikulen proiekzioak, denetik ikusi eta entzun ahal izango da Baiarako herri ezberdinetan. Lehen ekitaldia gaur 7:00 izango da Arizkungo mendikuaren etxean, Eneko Barberenak suak erreko ez balu novelaren aurkezpena egingo du. Barberenak 5. Hilbeltza beka irabazi zuen. Etzi, Joseba Sarreonendiarekin mahai ingurua izango da, anizen, ostiralean, Angel Ertxundiren Kareletik filma eskainiko dute 3:00. Larun batean,
liburu aurkezpen ezberdinak izango dira eta susmagarrien gaua ere izango da erratzun. Eta igandean, astea borobiltzeko, Ruper Ordorikaren kontzertua izango da Elizondon. Uneka erdoiltzena, zenbat gauza utzi dudan etxtara eta bazterretana, edo laku dinen ondoana, bizitza bakalean. Beltzak menditik azken egunetan iritsi zaizkigun albisteak izan dira. Amaia Agirre 31 urteko urnietarra eta Iker Bilbao 29 urteko Durangarra hiltziren ostegunean Patagoniako Fitzroy mendia jaisten ari zirela. Ezoiko temperatura altuek eragindako elur jausi batek harrapatuta. Beraiekin zen Josu Linazak eman zuen gertatutakoaren berri. Linaza honik atera zen eta Euskal Herrira itzultzeko eguraldi onaren zai dago. Esperientzia handiko alpinistak ziren Agirre eta Bilbao, Agirre bera Iker eta Eneko Pou anaiekin eskalatzen ibilia zen. Esperientzia handiko eta mendia maite zuten bi mendizale bezala definitu dituzte eskalatzaile gasteiztarrek hildako bi alpinistek. Istripua gertatu den eremuan, Italiarren arrakala bezala ezaguna denean, Pou anaiek 3 eskalatzaileren erreskatean parte hartu behar izan zuten duela urte batzuk, Fitzroy igotzeko 5. saiakerari uko eginez. Gaur goizean, Argentinako gobernuak ofizialki hiltzat eman ditu bi mendizale euskaldunak. Erreskate taldeak eren egun jakinarazi zuen bi mendizaleen gorpuak erreskatatzeko lanak eten egin zituztela, zeuden lekura iristea oso zaila zelako eta erreskate taldea bera ere arriskuan jartzezaketelako. Aurki dezadan bidea, askatu nadie zure loturaz, behar dezadan airea, ez adin izan jainko lurtiara. Gaurko egunarekin lotutako gertaeretara itzuliz, Django Reinhardt jaio zen 1910ko urtarrilaren 23an Liversiesen Belgikan. Hijito jatorrizko jazz gitarrista handia, Paris kanpoaldeko kanpamendu batean ez izen. Naiz eta ezker eskua erreta izan, bere estiloak oso suiman markatutakoak, eragin handi izan du mota guztietako gitarristentzat, jazzaren muga gainditu baitzituen. Estatu Batuetako musikari eta jazz kritikarien artean oso izen errespetatua izatea lortu zuen. Quintet of the Hot Club of France boskotearekin eginiko grabazioak ikaragarriak dira. Tartean, Stefan Grappelli biolin jotzailea ere han izanez. Bere estiloa gypsy jazzaren estiloan kokatu da. Ez zeki musika irakurtzen, baina melodia originalak eta arrakastatxuak egin zituen. Batzuk bakarrik eta besteak Grappellirekin batera. Daphne, Nuages, Stopping at Decca edo segidan entzungo dugu Minor Swing. Musikarekin jarraituz, 1976ko urtarrilaren 23an Euskal Musikaren jaialdi arrakastatxu bat egintzen Donostiako Victoria Eugenia antzokian. Frankismo garai bete-betean ospatu zen jarrai antzerki taldeak antolatuta eta sarrera guztiak saldu ziren. Aurkezpen lanak jarrai antzerki taldeko Ramon Saizar Vitoriak eta Trio Kemeneko Marian Arregik egin dire zituzten, eta hau izan omentzen bota zuten esaldietako bat. Gazteok izan zaitezte jeie edo nahi dezutena, baina lehenen eta beti euskaldunek. Hau izan zen funtzio, Benito Lertxundi, Kemen Irukotea Filarmonikarekin, Mikel Laboa, Lourdes Iriondo, Zuazna Barranaiak txalapartarekin, Arantxa Gurmendi orkestinarekin, Julen Lekuona, Bikondo auspojotzaia eta pelotari filma euskaraz. Zeresan handia eman zuen jaialdiak eta euskal kantagintza berriaren abia puntutzat hartzen da. Urrengo asteko zeruko argi aldizkarian, garaipen handia izan du gure hizkuntzak irakurtziteken jaialdiaren inguruan. Ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. Zotin sekua daki errotarriak, itzalitako izardirdirak dira nere
Bueno, tira, AGH-an utzita guk ere errota martxan jartzeko garaia dugu. Idoia Davila Oskudunek telesail eta pelikula batzuk proposatuko dizkigu purian atalean. Irakaskuntzaren goraberen inguruan ere hariko gara Ekaitz Goikoetxea Asura Barrenarekin eta Jose Urbera izetarekin. Firfiran podcast erotikoaren atal berri bat entzuteko aukera ere izango dugu. Itzulera izena du gaurkoak. Eta jarraian zerki taldearen historian eta Django Reinhardt gitarjolearen akordeetan ere murgilduko gara. Asteko perrez gaude beraz. Ala beharko du urtarrilak 23 ditu gaur, eta astelena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin, June Romateti barguren, arratsaldean. Arratsaldeon. Zuekin, Julen Goikoetxe Orbegozo, arratsaldean. Eta zuei ere. Eta zuekin izketan ari den hau, Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 500 eta 15 du, bai, kapikua. Arratsaldeak 4 eta 4 ditu, baino laiztera 16 jarriko durlojuak, 16, eta naiz eta hori ezten kapikua asko gustatzen zaigu batzuei. Urtarriak 23 ditu gaur, gu hemen 3 eta Idoia Davila Oskudunekin segituan 4 izango gara, urrengo 2 orduak zuekin igarotzeko. Ongi etorri ba, bigarren kafera. Eta zer dio Wikipediak Blue Monday aurreko astelena izan zela, ez da? Bai. Ja. Gaurkoa Grey Monday. Gaurkoa? Grey Monday. Animo, Euskal Herria! Grey Monday hau arrankatzeko Merina Grisen kantua. Ni uste dut programa amaitzeko modango dela, Egun sentien izena du kantuak, uste dut asteko egokia dela. Jarraitu, meser. Gorka Santestebanek dio, kaixo, animo ekipo, bai, animo ekipo errex esaten da. Batzuk izango zarete, entzulen artean dagoeneko gaurko lanak bukatuta eta pentsatuz, tira, astelena atzean utzi dugu, baina besteak lanak asten ez, goizetik ari gara lanean, baina oraindik bigarren kafea porturen batean lehorreratzeko esperantzaz gabiltza. Bai. Eta ekaitza ez da makala. Ez, esperantzari utzi beharko digu hori omen da, azkena galtzen dena. Gorkak dio bere gaurko maite duta dela atzo Asbestas filma ikusi zuela eta aze ederra, ni oraindik lanean. Bueno, animo, zuri ere. Junior Romatet, zina zure maite duta? Bueno, nidakate maite duta da gaur gertatu zaiten zerbaitengatik, eta da maite detela, ezakit oso ondo nola azaldu, baina bai jendeak, bai instituzioen aldetik emakumeari, ezakit bultzadatxo bat ematen zaio momentuak edo gauza txikiak, ze gaur bildu gaituzte gure ekipoko neska batzuk, udaletik montatu duten zerbaitean lona batzuk jarri nahi dituzte emakumeak kiroletara bultzatzeko eta elkartu gaituztegu argazki sesio bat egiteko izutu gea pixkat esan digutenean lona oso handia izango dela eta kiroldegiko sarreran bertan egongo dela. Guk ezkenekin hoi, iritsi ga argazki ateatzea gure intentzio honenarekin egunkarien batean edo agertuko da eta listo. Baina oen gaude denak zai ze argazki aukeratu behar dituzten ordu batean zehar argazkiak ateatzen egon geanean. Eta hori, gustatzen zait bultzadatxo horiek ematea.
baina pixkat beldurtuta ere bagaude. Aizu, aurreko zurasteko maite dute zarekin lotuta, gaur goizan flekilloak pakean utzi zaitu. Ez. Ez da ere? Gaur argazkitan bai. Argazkitan bai. Bueno, Kotxetiko honea, ez. ez da gutxi. Behintzat. Argazkian behintzat. Bai, hori bai. Julen Goikoetxe hor begozo! Majo, zein de gire maite duta. Maite dut eza. Jode! Ba, hola ez da izango grisa astelena. Normala? Zango ez da Ire grisa? jertxea bezalakoa. Bai, hori da. Nere maite dut eza da ITV-aren prezioa. Ojo! Ez da eskubiderik, derrigorrean pasabeak kotxea ibili nahi badugu behintzat, eta kotxe zarrak ditugunon kasuan urtero pasa behar dugun azterketa edo dana delako hori, eta badakit ibilgailu komertzialak eta dituztenen batek 6 hilabetez behin ere pasa behar dutela, eta niri du lagun batzuk izan nintzen, nire kotxeari ITV-a pasatzen, eta banekien, igota zegoela, eta 50 eurotik ondo pasata zegoela, baina ez nekien azen 60 eurotik aingertu zegoenik. Eta ez dakit, horri ere akaso norbaitek heldu beharko dio, de buelta bat eman barko zaio, ez zait oso bidezkoa iruditzen, zure tailerrean edo ohiko bibilgailuari egiten dizkizun konponketez gain, urtero, pegatinatxo horrengatik, horrelako diru kopura gordentzen ibili beharra. Eta, adi, laizter, zenbat urte ditu zure kotxeak? Kasi laster adinez nagusi izango da. Vale, nire ere antzeko, uste laizter behartuko gaituztela musukoa FPP2 horitako bat jartzera, han kotxearen inguruan ibiltzeko, ze uste emisio atletik ere ez direla egokienek. Konstiente naizeko, gure kotxeekin gero hiliko gara birziklatzen eta horrelako gauzak egiten, baina planetari sekulako kalte egiten ari garela, baina horregatik errepidean ibiltzeko aukera izatea, 57 euro urdaindu behar izatea ere, ez zait oso justu iruditzen. Ados nago zurekin, bai batean da baita bestean ere. Hau etzen nahi nuen kantua? Nere gaurko maite duta da, banetorrela onuntz, laborategi iruntz, eta hemen parean, supermerkatua dagoen horretan gizon bat. Gizon ja, adinez, ondo nagusia, eta entzun dute txistu egiten, orain kantu honekin zaila egingo ze, baina tapatu natzaio. Inauterietako abesti bada. Inauterietako abesti bada, ez da egitu haintxeze kantu dan, baina kontua da momentu batean sentitu dara nere burua spot baten erdian, ez, batean flashmob bat egitera bagindu dezela, eta mundu guztia hasiko balitze txistu egiten gurekin. Bueno, ez da hori gertatu, baina gizonari irriparre majo atera zaio, nik ere parre egin dut, eta hor txibili gara bioke metrotxo batzutan, berriz ere duetotik bi solo izatera pasagaren arte, ze ni ona sartu naiz txistu egiten, gizona antxegeratu da bakarrik eta berriz ere duetoa solo bihurtu da, baina gustatu zait eta maite dut inauteri aurreko garai hauetan sortzen den, inauteriarekiko gogo hori deno gabiltza edo instrumentuak pixka bat martxan jartzen eta bat eta beste, eta hor melodiak hor buruan kateatuta geratzen dira, eta gaurkoa hori eta hori da nere maite dut, inauteri aurreko giro honetan kontatuko ditut urrengo lau astetan hainbat maite dut inauteriekin lotutakoak. Hau, horietako bat, gizon bat topatzea kalean inauterietako pieza bat txistukatzen. Asteleko batean txistuka ibiltzez eta seinale txarra. Ez, baina arketzuen astelenik, Arentzat igandea larun bata, osteuna eta astelena, danak igual. Bai, eta martitzen hau astena eta barikoare, berdin. Iritsiko zaigu. Akaso ez, baina, bueno. Ez da gitbanik. Oroitzen dituzuak, zoru guztiko iruak, oroitzen ditutunak. Idoia da bilauzkudun, esaiazun maite duta dakarzula. Ez? Bueno, gauza asko dauzkate egiteko, denbora gutxi, bigarren aldiz gaixorik nago hilabete baten. Oi, ama. Baina nire helburu bat bada naiz eta ni oso pertsona negatiboa naizen, hemen maite dut ezik ez esatea. Wow, hori da, nire maite duta ere, Idoia dabilaren baikortasuna. Eta gogoratu naiz, irakurri nuen tuit batekin, zala herberetako zientzialari batzuk jarri zuten xaguen gurpil bat baso baten, ikerketa modura, eta ikusi zuten basoko xaguek ere erabiltzen dutela gurpil hau, baina baita igelek
eta barek. Eta oso kurioso eritzen zait, eta maite dut. Igelak eta bareak. Kuriosoa. Bai. Bai. Ni izen bururako ematen du ez, igelak eta bareak. Zer gauzatarako. Zer behar eta hori izen buru. Igelak eta bareak. Oso poetikoa da, igelak eta bareak. Zauriak zeuden lekuan orain Guttunak garriz balego Inoiz ez zaitula iranek esutsiko Arratsaldeko 4:25 segituan, gu bigarren kafean martxan jartzeko, pero ez gara dagoeneko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Tira puri-puri antartean guke hainbat proposamen egingo genizkizuela zinein dizuegu. Bueno, guk ez, Idoia da bilauzkudunek egin behar ditu proposamen horiek. Eta esango nuke gaur Idoia telesaien giroan ez, zinearen giroan ibiliko garela. Eta baita ondoren nola bonus track moduko bat daukagula. Jolas bat ere gure entzuleekin elkar banatzeko, ezta? Bai, horrela Wordelen mundu horretan murgilduko gara berriz beste proposamen batekin. Ados. Esandakoa, hainbat pelikulare baditugula proposatzeko, eta hoien artean, lehena Netflixen duela 3 egun estreinatu zen, Jung-E. Ez da gitu horrela ira hauskatu beharten Idoia. Bai, Jung azpiko barra, izena du, eta John Sang-ho da zuzendaria. Ezaguna da Train to Busan eta Peninsula filmengatik, berak zuzendu zituen zombien film hauek, eta aurreko urtean aipatu genuen Hellbound telesaia ere berea da. Telesaia honetan agertzen ziren monstro batzuk eta iragarri egiten zuten jendea noiz eta nola hilko zen. Eta esan dutenez aipatzearen, bigarren denboraldi bat izango du, baina horretarako itxaron beharko da. Momentuz film hau dugu, 2184 garren urtea da, eta gerra zibila hasi da lurrean jasotako hondamendi baten ostean bizirik dirautenen artean. Batzuek lurrean bizitzen jarraitzen dute, horrelako zonalde, kuarentena zona batzutan bezala, eta beste batzuk espazioko kolonia batzuetan. Eta gerra honetan, Jung-Ji Maiorra gerra heroia da, baina koman da eta zauri larri batzuen ondorioz, eta familia behartuta ikusten da bere garuneko demagun datuak generazio berriko laborategi bati donatzera. Eta datu horiekin inteligentzia artifizial bat sortzen dute, robot bat sortzeko erabiltzen dituzte datu horiek, eta horrekin gerra simulazioak sortzen dituzte. Hau da, Jung-E sortzen dute. Hau eta 15 urte beranduago, Jung Seo-hyun alabak proiektuan lan egiten du. Zientzialaria da eta behartuta ikusten du bere burua bere amarekin simulazioak egitera. Eta simulazio bakoitzean bere ama sufritzen behartuta ikusten da. Eta beste gai batzuen artean klima aldaketa eta gizakiaren etengabeko gerrarako nahia lantzen dira, baina horren gainetik orain arte film askotan planteatuten gatazka etikoa aurkezten du. Zer den gizakia izatea, Blade Runnerren replikanteekin aurkezten zen gatazka etiko bat, eta Terminator bezalako filmetan ere. Baina, beste gai bat ere lantzen du zuzendariak. Zer senditzen dugun hilkortasunaren aurrean, baina ez da lehen aldia hau egiten duena, esan duten bezala, Hellbound horretan gatazka nagusia da
jendeak badakila noiz eta nola hilko den, eta oso ohituta dauzka gainera zombiei buruzko filmak egitera. Orduan, hilkortasunaren gai hau ez da berria berarentzat, badagor askotan errepikatzen duen zerbait dela ez hiltzearen ez hilen mundu hori, ez? Zombiak alde batetik, eta honetan robot bat zeinari etzaion uzten hiltzen, ze naiz eta baden gauza artifizial bat, emakume honen amaren datu guztiak eta sentimendu guztiak eta robot honetan sartuta daude, eta behartu egiten dute bizitzen jarraitzera, bizitzen edo, horrelako zerbait. Robot, izaten, egoten. Bada zuzendariaren pixkat giroan idoia, nik Train to Busan ikusi nuen duela urte batzuk, ez da inoizkoa da, baina ez da inbestez. 2016. Eta badaude elementu nahiko berdin batzuk, ez? Apokalipsirako joera hori, apokalipsiak sortutako gizakiaren okerren ateratze hori, violentzia, gerra modura edo gizarte istilu modura. Badaude elementu batzuk ez nahiko zuzendariaren ardatz direnak, ez? Bai, nahiko pesimista da, ez? Beti gatazkaren aurrean gizakiak jotzen duela pixkat kaosera eta gerrara eta violentziara. Jion San zuzendariaren film berria, Netflixen ikusgai da duela 3 egun, horrek esan du ostiralean estrenatu zela, ezta? Urtarriako Jung izeneko filma, eta hortxe idoia kontatu bezala, 2184 urtean kokatu, eta gerra zibila hasi da, hondamendi baten ostean, bizirik direnekin, robotak, gatazka moralak, informazioa, gizakiaren datuak robot batetan txertatuta, osagai mordoa hortxe marmitako South Korean style bat osatzeko giro apokaliptiko honetan. Jung Netflixen urtarriaren 20 ikusgai dagoen pelikula, hori bat bestea oraintxe proposatuko dizueguna, baina ontarako itxaron beharko duzu eze, ostiralean urtarriaren 27an estrenatuko da aretoetan, Tar. Bai, Todd Fieldek zuzendu du film hau, eta protagonista Kate Blanchett zoragarria du. Eta orain arte izugarrizko harrera ona izan du, eta Blanchettek berak hainbat sari eskuratu ditu. Besteak beste Venezian, Urrezko Globoetan eta Critics' Choice Awardsen. Eta Venezian 8 minutuko txalo zaparrada ere jaso zuen. Eta diotenez, ziurrenik Oskarretarako lehian egongo da. Esango nuke, Venezian ohikoa dela, txalo zaparradekin pelikula bat gustatu zaionean entzulegoak hau txalotzea, 8 minutu asko diralare, Veneziarako ere ez, esan dut txalo zaparrada nabarmena izan zen. Bai, eta ez da behartuta ikusten jendea, askotan filma maitu eta ateratzen dira, besterik gabe. Beraz, esanguratsua da. How's the writing going? Izenak dioen bezala, filmak Lidia Tarren historia kontatzen du, fikziozko pertsonaia bat da, eta bere ibilbide arrakastatsua gorenera eramango duen sinfonia grabatu behar du egun gutxitan. Emakume honek Berlingo Filarmonika zuzentzen du, doktoretza bat du musikan, eta Egot klubeko kidea da. Hau da, Emia, Grammya, Oskarra eta Tonia irabazi ditu. Eta badirudi filmean bere izenak ez duela aurkezpenik behar, filmeko fikziozko mundu horretan. We have a problem. I received another weird email. Pertsonaia fikziozkoa izango ez balitz, biopika izango balitz, bere arrakastaren bidea erakutsiko litzaiguke, baina bere gainbehera aurkizten du film honetan Todd Fieldek. Akaso biopiketik urruntzea bada, biopik batzutan kontalitezkeen gainberak kontatzeko bidea. Zaiagoa da ez, arrakastaren olatuan dagoen norbait, hartu haren inguruko biopik bat egin eta arrakasta beharrean gainbera kontatzea. Eta fikzioak ematen du ez, bide hori. Akaso beste askoren gainberak ere kontatzeko zeharka balin bada ere ez. Bai, pixkat itxusia delako ez, benetako pertsona baten
gainbehera erakustea, baino Todd Fieldek erabaki hori hartu du, ze badu horrela biopik kutsu bat, ez dakit, horrelako biografia modua badirudi, naiz eta fikziozkoa den. Eta, bueno, aipatu da bezala, ari da konposatzen sinfonia bat, eta pixkanaka lan honetan bere munduan galduko da, eta kontrola galduko du, paranoika bilakatuko da, naiz eta arrazoiak badituen, badirudi norbait espiatzen ere zaiola, eta opari misteriotsuak jasotzen ditu etxean, eta hasten da zarata arraroak entzuten, eta insomnioa izaten, eta etxean ere arazoak ditu. Emaztearekin eta alabak bulina pairatzen du eskolan, eta, bueno, baditu horrelako erromantze torrido batzuk, bat baino gehiago, hortik datoz bere emaztearekin dituen arazoak, emaztea da bere biolinista nagusia, eta badago beste musikari berri bat filarmonikan, horrekiko erakarpena sentitzen du, eta beste horrelako erlazio batzuk ere baditu, eta horretan ere gatazka dago. Beraz, bilatzen du nolabait ikusleak ere, ez dakit, protagonista epaitzea, edo behintzate moralitate utxune batzuk horre plazaratzea, arrakasta bide horretan, ez, gainbera berare irudikatzeko, ez? Bai, ez da pertsonaia gustagarria, ez da. Eta, bueno, planteatzen du, pertsona hau mirestu behar dugun edo ez, eta pixkat talentuak ematen dizun aukera, ez, horrelako gauzak egiteko, eta pixkat zalantzan jartzeko modukoak diren ekintza batzuk, nola barkatu egiten direnez, talentua duzunean, eta pixkat freskotasun hori badu ez, horrelako pertsonaia bat, gizon bat ez izatea. Ze askotan insufrileak diren horrelako pertsonaiak, eta romantziak izaten dituztenak, eta beti gizonak izaten dira, eta, bueno, emakumeak ere izan gaitezke pixkat bilanoak ez. Zaitzala Shakirak entzun. Batzuk esan dute dela lesbian Joker, baina hobea. Ze Joker, bueno, pixkat niri asko ez gustatu, pertsonalki. Nik ez dut ikusi, eta ez dakit ikusiko duden. Egia esan inguruan ere zure iritzi bereko jende desente badut, eta hor duen, kosta ingo zait. Zuek Joker ikusi duzu? Nik bai, eta gustora, egia da, bueno, gauztaren bat bai gehatu nintzela pixkat plof, baino bai nik gustora ikusi nun gaina, egia da, igual ambienteak ere asko egintzula, eragintzula, ze ni jo nintzen nola batean arratsale batean unibertsitateko lagun batzukin hartuta Gasteizera. Unibertsitatetik ies egin da. Unibertsitatetik atera eta gero. Hori argituko dugu gero. Baino, bai, karo, suposatzet horrek ere eragingo zula, ez, eta denak ateratzea inpozik, gustatu zait, eta nik sensazio hori dakat. Niri asko gustatu zitzala, gero kontrako iritziak ere entzun ditut. Niri gustatu zitzan. Jokerri kalte asko egin dio. Ustez, jaso zuen harrera Venezian, eta gero jendeak zerbait gehiago espero zuela. Garba, zakit. Gero hor egontzan, ez? Joaquin Phoenixen interpretazioaren inguruan, ez dakit, haren prozesu, ez da nola ditzen dioten aktorek, pertsonaiari egiten dioten hurbilketa hori. Baina hurbilketa horretan, ez? Joaquin Phoenixek pixkate burua berare galdu zuela, eta ze punturaino murgildu zan, eta horrek guztiak ere sortu zuen alako aura bat, ez? Pelikularen inguruan, igual, ez duna laguntzen aurrikuspenekin, edo azkezun pretentzioekin, ez? Zon daiteke bai. Zuk ikusi zu Julen, gatzu hor dudan? Ez ikusita daukat. Baina bai, esaten duzenarekin, ados ez, sortu zen alako lurbola handi bat, eta ni ikusi nuenean, nik gero, bazuek, zinema zulertu egiten duzu, nik ez, nik joan nintzen, pelikula, ikustera joan nintzen, eta, nik gustore ikusi nuen pelikula, baina, bai akaso, espektatibak oso goian jarrita zeuden garaian eta hasierako orain izaten den bezala hype hartan joan nintzen eta pixkabak eratu nintzen horrela, baina gauza politak ere
Gustora atera nintzen, aretotik, dena esan barra baldin bada. Banik ez izuet iritzirik emango, esan da bezala, ez dudalako pelikula ikusi, baina mentxe bigarren proposamen hau, oantxe ez dakit idoiak nola egin duen lotura, Tar eta Jokerren artean, lesbian Joker bat esan duzu. Horrelako, bueno, Twitterren irakurrita kritika motz bat irakurri nuen, hori esaten zuena. Ba, hementxe, Tar, Todd Fieldek zuzendutako pelikula, trailerrean behintzat Kate Blanchett ikaragarri bat ikusten da, hau baieztatzeko aretoetara joan beharko duzu, urtarriaren 27an esan da bezala, fikziozko historia bat kontatzen du, akaso errealitatearekin oso gertu egon daitekeena, eta, arrakastaren bide hori kontatu beharrean, pertsona arrakastatxu baten, edo ustez arrakastatxu baten, gainbera kontatzen duena. Beste proposamen bat, hau ere zinema aretoetan ikusteko aukera izango duzuena, eta datorren ostiralean beraz, hemen pixkat agendak dagoeneko betetzen hasteko aukera The Whale, urrengo proposamena idoia. Hau, Darren Aronofskiren azkeneko filma da, eta izugarrizko harrera izan zuen Venezian. Eta batez ere Brendan Fraser protagonistak. Eta Shady Sinkek ere harrera ona jaso zuen, bere alabaren papera egiten. You're an amazing person, Ellie. I couldn't ask for a more incredible daughter. Are you actually trying to parent me right now? Fraser Charlie da, idazmena lantzeko bere klaseak online ematen dituen unibertsitate irakaslea, pertsonaiak baduelako obesitatea, eta ez du nahi bere ikasleek bere irudia ikusi dezaten. Beraz, pantaila beltzean mantentzen du. Samuel D. Hunteren antzezlan batean dago oinarritua, eta gidoia Hunterek berak idatzi zuen. I'm sorry. You say you're sorry one more time, I will shove a knife right into you, I swear to God. Go ahead, what's it gonna do? My internal Klaustrofobiari buruzko ariketa bat egiten du, pertsonaia badagoelako ez, bere etxean harrapatuta, baina baita bere gorputzean eta bere buruan ere. Bere bizitzaren kontrola galdu duelako bere maitaleak bere buruaz beste egin zuenetik. Eta bere bizitzako azkeneko egunetan, badituelako bere kontrol galtze horrek eragindako osasun arazo batzuk, alabarekin zuen harremana berreskuratzen saiatzen da. Traumaz, erruz, lotxaz eta atxekabez betetako bizitza izan du Charlie, eta bere bizitzarekin gauza on bakarra behintzat egin duela jakiteko beharra du. Hor trailerrean oraintxe entzun dugun bezala. Eta filmari buruzko iritzi bat osatzeko behintzat ikusi beharrekoa, naiz eta oso gordina den, eta behar bada Aronofskiren filmak ez diren edonorentzako. Eta Aronofskiren beste filmak ere bat datoz horretan, ze askotan ikusteko gogorrak izan daitezke eta ikusleak zein aktoreak estutzen ditu. You're an amazing person, Ellie. I couldn't ask for a more incredible daughter. Are you actually trying to parent me right now? Aronofski kokatzen ez duenarentzat, badugu Requiem for a Dream. Dala nik zerrenda batean ditut film batzuk, ikusi ditu dala, asko gustatu zaizkitenak, baina ez ditu danak berriz ikusi nahi. Eta Requiem for a Dream dago zerrenda horretan lehena. Oso film gogorra da. Eta normalean horrelako zerrendatan egoten dira Aronofskiren filmak, beste bat izan daiteke Black Swan, The Wrestler, Mickey Rourke bertan agertzen da, eta Mother ere, nahiko komentatua izan zen ere film hori. Why do you suddenly need to see her so bad? Why now? Liz. I'm worried that she's forgotten what... Eta oso nabarmentzekoa da film honetan Brendan Fraserren papera. Urte askoz desagertuta egon da, La Momiako izarrau. Eta comeback bat egin du, hildakoen artetik bueltatu da. Eta, desagertu zen, eraso sexualak salatu zituelako, eta Hollywoodek horrelako zerrenda beltz batean jarri zuelako, eta gainera, osasun arazoak izan zituen, berak grabatzen zituelako bere akziozko eszenak, eta, pixkat pilatu zen hau dena, eta papel asko galdu zituen, eta,
eszenatik desagertu zen. Eta pixkanaka badirudi buelta egiten ari dela, eta Critics' Choice Awardsen aktore honen arin saria eskuratu zuen, eta diskurtso oso unkigarria eman zuen. Here are the nominees for Best Actor. Austin Butler, Elvis. Tom Cruise, Top Gun Maverick. Colin Farrell, The Banshees of Inisherin. Jendeak asko maite du Fraser. Oso pertsona maitagarria dirudilako, gero jendea azkenen pertsona famatu bada, eta ez dugu ezagutzen ez, baina horrela azalean badirudi oso pertsona goxoa, eta Hong Chau eta Shadi Singh gora ipatzen ditu diskurtso honetan. Eta Aronofsky ere noski berak bidea erakutsi dio diskurtso honetan. Segituan entzungo dugu. Esan dezela, Critics' Choice Awardsen aktore honenaren sari eskuratu zuenekoa. Eta izugarri emozionatu zen pasaduen guztiagatik. Eta badu esaldi bat, zu baita itxaso ilun batean egon bazara, zuk ere zutitu eta argiruntz joateko indarra baduzu gauza honak gertatuko dira. Eta oso boteretxo da diskurtsoa. Aipatu behar da ere, zehaztu behar da, Fraser pelikulan, zuk esan da bezala, ez? Bere etxean eta bere gorputzean pixkate gartzelatutako pertsonaia batean dagoela, ikaragarrizko pixuarekin, baina hori guztia makillajearen bitartez, teknologiaren bitartez, eta indutela ez dela kasu honetan, Hollywooden historian horrelako egoera asko egon dira, ez? 40 kilo irabazi, paper bat egiteko, eta Fraser ikusezakegu beti ikusi dugun gorpuzkeran, eta pelikulan lortu dute, ez? Fraser beste pertsona bat izatea, beste gorputz bat izatea. In America, the rest are asleep. I don't know what it means either, but I'm sure glad you woke up for me. Badu filmak paralelismo bat, ez? Fraserrek jasan izan duenarekin. Azkenen berak ere gorputzarekin arazoak izan ditu, osasun arazoengatik gizendu zuen, eta jendea hasi zen kritikatzen gizendu zelako, eta garai batean sexia zen gizon hau zertan bilakatu denez, eta pixka bat izkutatuta egon da urte askoan, eta hor paralelismo bat ikusten dut, eta normala da, ez? Horrela emozionatzea, bueltan delako, eta horrelako film boteretsu batekin. Hong Chau, who should have her own movie based on every character she's ever played. Hortxe Fraserren hitzekin agurtuko ditugu 3 film hauek, 3. The Whale ostiralean aretuetan estreinatuko den Darren Aronofskyren azken filma, eta honek ere Venezian harrera osona izan du, bada hemen ere ez, aktorearen inguruan, Fraserren inguruan, alako jaipa ere uste dute bere itzulerak ere sortuko zuela, ez? Ikusmina eta jendearen, ez? Gogoa berriz ere ura aretoetan ikusteko. Bai, jendeak asko maite du, eta papel honak egiten baditu gainera, arrazoi gehiago ikustera joateko. Ondo da, pelikulak alde batera utziko ditugu, eta badaukagu hemen, zuekin elkarbanatu beharreko beste proposamentxo bat, eta da, hain zuzen ere idoia, joko bat, ez dakite ordenagailu mugikor denetarako den, edo sistemaren batean konkretuki funtzionatzen duen? Nabigatzailean jokatu daiteke, besterik gabe helbidea sartuta, mugikorrean edo ordenagailuan, jolastu daiteke. Eta, ez dakit, zifras y letras ikustu zenuten. Nik, uste, Telemadriden botatzen zuten, enago ziru. Gero, Espainiako telebistan ere bai, publikoan. Zegoen proba bat letrekin, da beste bat zenbakiekin, eta zenbakien azan, emate zizkieten parte hartzaiei, ez dakit, 5 o 6 zifra ez, eta lortu behartzuten operazioak egiten, beste zifra handiago bat. Eta horixe bera da numball.vbikoitza.tf. What the fuck?
Bai. Bale, hemen elkarbanatzen ari gara, beraz streamingez jarraitzen gaituztenek ikus dezakete, jartzen du Numble, aukeran hortxe karratutxo batean 7-4 zenbakia, hemen jartzen du hit start to begin, eman starti hasteko, bale, emango diogu, eta orain agertzen zaizkigu hemen 4, 6, 9, 25, 35 eta 100, eta zein da orduan egin beharreko orain, Idoia, zenbaki hori? Eragiketa hor dauden zenbaki horiekin, goiko zenbakira, zenbakia harrapatu edo alden gehien aurbildu, eragiketa ezberdin egin da. Ados, beraz. Ni letretako naiz, nimen geratzen naiz. Hemen, nola ez dagoen aukera hori ez karari telebistan lehiatzen eta ez dago denborarik, beraz lortu behar da zehatza. Zehatza. Urbilpenak ez du balio. Eta gorde daitezke zenbakiak. Adibidez, 10 bat erabili nahi duzu, 4, 6, 10. Eta 10 hori gero erabili. Vale. Hola, osazkar eginda, 6 bider 100, gehi 75, gehi 25, gehi parentesien artean, 9, bider, lau parentesi eitxi, eta honek marko luke, 726. Eta bueno, eskiez. Betzu egin daiteke, baino. Hola, askar egiteko irratian zuzenean. Proposameni bari mokezu bota. Nik ja egin dut orduan. Ez du balio. Ez du balio. Eta eguneko zenbaki bat ematen dizu? Bai. Hemen sartzoia, beste Wordelekin eta problematika berdinen. Piskat azkarra egiten baduzu, beti gogoarekin utziko zaitu urrengo egun arte, eta urrengo egunen aztu egiten zaizu egitea. Noski hemen, grazia da, mugikorra ondoan ez erabiltzea kalkulagailu bat aurre kalkulak egiteko. Probatzen jutea, da grazia. Bestela, baina bigarren saiak egin dezaket? Bai. Vale, reset, 9, bider 75, oida zazpironda 50, vale, 675, zuk lagundu, Juni? 600 ikusi dut emaitza. 15, gehi... gehi 60, izango zala, gehi... Inigo hemen pentsatzen nahi da, baina Julen ere aurrean dakat isilik, bea matematikak egiten. Eskelen uste dut, kasi... June. Mundu guztia pikatu da, eta nork ateratzen duen emaitza lehenago, ez? 675, 25 zazpireun, doren 40 sortu behar dira, zatila 25, bider 6 pasatzea, nik hau deskubritu non nire gose horretan Wordel gehiago egiteko, eta jartzezun hor beste katxiki bat inglesezko Wordelen azpin probatu Numble, eta aurrera. Jazta. Nik badakita hori. Bai, Julen esan. 75 bider 9, gehi 100, ken 25, ken 6. Hola, jarraian? Bai. Gehi 100, ken 25, ken 6, eta laua sobran dago. Hori da. Bai. Osondo. Julen, zuretzat. Txalo zaparra dau. Idoiarentzat eskerrik asko bat. Hemen dauk ezuen humble.whatthefuck egunero pixete engantzatu eta egia esan arratsaleko bostetetik aurrera bi irakasle izango ditugu gurean eta akaso galetu beharko diogu ez pixkat burua estimulatzeko baliagarriak ote diren jolas hauek eta era berean burua ez ote diguten pixkat desbideratzen pantailetara begira arreta jarri beharreko lekuetatik. Gaur dena kontraesan ez beteta daukagu. Askatasunaren mundu duguna eta community managerarena. Filmetan ez dugu spoiler egiten, baina jokuetan bai. Egia da, baina beti egiten ditugu gaurko what the fuck, gaurko Numble hori, da, pixkate spoileatu dizuegu, eta ez da lehenengo aldia, egia da beste jolasen batekin ere egin dugula. Idoia da bilauzkudun, urrengoan beste jolas batek harri eta saiatuko gara ez spoilerik egiten. Amaitu horretik, berritxo bat, ez da gomendio bat, baina gaurko berria da, Estibaliz Urresola Laudiotarraren opera prima Berlilanen lehiatuko da. Urrezko hartza eskuratzeko aukera izango du.
eskarmendu handiko zuzendarien filmen aurka arituko da, besteak beste Philip Garrel, Margaret von Trotta eta Makoto Shinkai. Eta lehen filmarekin zerrenda honetan sartzea, ez da balentria txikia. Zorionak Esti Urresolari, izan genuen, bigarren kafean zinemaldian kuerdas estrenatu zuenean, eta haren inguruko entrevista luze eta sakona egin genuen, Goiuri eta biok ikusi genuen kuerdas. Benetan pelikula film labur, ertain gomendagarria, ez da, egitu oraintxe 24 minutu inguruko filma den. 30 ez da. Beraz, bai, gaztelerazko mediometrajearen parametro horietan, ez da egit film ertaina, esango nuke, zueraz, horrelako zerbait. Izango duzu aukera, ze gainera uste dut, plataforma digitaletan ere duela gutxi kokatu dutela kuerdas, nunbait ikusteko aukera bazegoen. Gaur saioan zehar esango dizuegu, bilatuko du, ez da egit filmin bera zen, baina... Ez dakit, ez dut aurkitu. Duela gutxi ikusi dut estik berak elkarbanatu zuela, baina nola ikusi da nuen, naiz gehiagik ezkatu. Idoia da bilozku du noren agurtuko zaitu. Aio, eskerrik asko. Aio, zuri. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratsaleko 5:00 5 minutu eta guk kantu batekin egingo dugu aurrera, Buena Vista Social Club eta Omara Portu ondoren arteko Lágrimas Negras honekin. Aunque tú me has echado en el abandono, aunque ya has muerto todas mis ilusiones, en vez de maldecirte con justo encono, en mis sueños te colmo, en mis sueños te colmo de bendiciones. Aunque tú me has echado en el abandono, aunque ya han muerto todas mis ilusiones, en vez de maldecirte con justo encono, en mis sueños te colmo, en mis sueños te colmo de bendiciones. Sufro la inmensa pena de tu extravío, siento el dolor profundo de tu partida y lloro sin que sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras como mi vida. Tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santo, aunque me cueste morir. Tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santo, aunque me cueste morir. Y tú me quieres dejar y yo no quiero sufrir, pero contigo me voy, mi santo, aunque me cueste morir. Tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santo, aunque me cueste morir. Mi mamá me dijo a mí que cantara y que bailara y que nunca me metiera en camisa.
no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santo, aunque me cueste morir. Arratsaldeko 5:00 30 segundu besterik ez, segituan markatu gara zuekin, hain zuzen ere Naiz Irratiaren estudio zentraletara bidaia egingo dugulako azken ordukoaren bila. Naiz bidairi aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Esan dakoa, arratsaldeko 5 izango dira, segundu bat barru, oraintxe, Egoi Belategi, arratsaldeon. Baita zuei ere azken orduko kezkagarria eskuartean daukaguna Iruñeko udaltzaingoa 12 urteko neska bati Arrotxape auzoan egindako sexu erasoa ikertzen ari dela jakinarazi dutelako zenbait hedabidek. Udaltzaingoak ez du kasuaren xehetasunik emango publikoki astearte honetar arte gutxienez. Pamplona Aktual egunkariak eman du gertakariaren berri lehenik eta ondoren beste 2 egunkarik berretsi dute. Igande goizaldean gertatu omen zen aipatu erasoa atxilotuaren etxean. Bertsio desberdinak bat datoz esaterakoan gertakarien egilea udaltzaingoak geldiarazi zuela unean bertan eta atxilotu jarraian epaitegiaren esku utzi arte. Esan bezala, biharko egunen arte gutxenez, ez dituzte xehetasunik emango honen inguruan eta Gasteizen, bikotekidea leihotik botatzen saiatu zen 59 urteko gizon bat atxilotu dute. Ustez, gizonak igande goizaldean emaztea erasotu zuen eta gertakariak gertatu ziren etxe bizitzako leiho batetik botatzen saiatu zen jarraian. Udaltzainak etxe bizitzara igo zirenean gizonezkoa bertan zegoen oraindik mozkor egoera nabarmenean eta atxiloketa gauzatu zuten une horretan. Oraingoz, guardiako epaitegiak emakumearekiko urruntze agindua ezarri dio. Eta Gasteizen bertan, Espainiako gobernuak zabaldu nahi duen errefuxiatuen zentruak EAJ eta PSren arteko ikamikarako gai izaten jarraitzen du astenetan. Gaur jeltzaleen kontra gogorrekin du beste behin ere Denis Itsasok Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariak. Que se dio por parte del departamento de Beatriz Artolazabal de hablar de gueto. Oiga, gueto. Yo no sé si el departamento de Beatriz o la propia consejera sabe las resonancias lúgubres que tiene en Europa del siglo XX la palabra gueto. Yo no sé si en una ciudad como... Entzun dezakezuen bezala Moncloak Euskal Autonomia erkidegoan duen ordezkariak oraindik ere tonu oso bortitza haserrezkoa erabiltzen duela elakoko gobernuaren kontra, bereziki terminologiarekin kritiko agertu da geto hitzak suposatzen duen guztia gogora ekarriz. Arratsaldeko 5 eta 2 minutu ditugu errepidetan arazorik ez, hala dio behintzat trafiko zuzendaritzak. Arratsaldeko 6etan kontu hau eta gehiago informazioaren ariaren 3. edizioan, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, arratsaldeko 5 eta 2 minutu pasata, esan da bezala, azken ordukoaren informazio sakonagoa, arratsaldeko 6etatik aurrera. Guk aurrera egingo dugu, hemen, bigarren kafean. Took a bite out of mountain range. Thought my teeth would break the mountain bed. Let's go, I wanna go all the way to the horizon. I took a drink out of the ocean and treading water there before I drown. Let's dive. Asko eta luze hitz egiten da maisu maestra eta irakasleon oporraldiez. Baita dakigunok baina ez dakigu egonetik baino gehiago dutela eginetik eta egin beharretik. Hau Ekaitz Goikoetxea Kamaraunean egineko zutabearen hasiera da. Eta gaur hitz egingo dugun gaiari hasiera emateko modu aproposa. Gaur bi irakaslerekin hitz egingo baitugu, azken asteetan ahoz-aho ibili den gai baten inguruan, irakasleen eta irakaskuntzaren egoeraren inguruan. Azken asteetan asko hitz egin da Granadako Unibertsitateko Daniel Arias Aranda irakasleak LinkedInen argitaratutako iritzi testuaz. Bertan, haren desadostasuna azaltzen baitu gaur egun ikasleekin duen harremanagatik eta haien jarreragatik baita ere. Ariasek zioen sentitzen duela maila gutxituz joan dela bera ikasleei egokitzeko, beren ikasgaietan gaindi dezaten eta denak zoriontsu izan daitezen. Eta bestalde, lehen aipatutako Amarauneko zutabean, Ekaitzek
Irakaskuntza eta digitalizazioaren kritika egin zuen. Digitalizazioa sartzeak agian, ikasleen bakarkakotasuna eta interes falta edo ekarri bai dezake. Horretarako gaur Ekaitz Goikoetxea, Asura Barrena eta Jose Ubera Izeta izango ditugu. Biak irakasleak dira. Ekaitz Beasain BH ikastetxean 2. mailan eta Jose berriz Oiartzungo Elizalde ikastetxean 4. mailan. Gehiago luzatu gabe eta haien esperientziak ezagutzeko, ongi etorri Ekaitz eta Jose. Eskerrik asko, arratsaldeon. Arratsaldeon, bueno, lehenik eta behin pixka bat kokatzeko, Ekaitzuk zenbat urte zaritu zara irakasle lanean eta nola doa? Egia esan, gune desberdinetan aritu naiz irakasten. 14-15 urterekin bertso eskolan, bertso klaseak ematen hasi nintzen. Geroxeago Euskal Filologia ikasten ari nintzela, ikasketak eta Maizpide Euskaltegian udan uztartzen dituen klaseak Euskaldun berriekin, eta behin ikasketak amaituta urte batzuk egin dituen, Maizpide Euskaltegian Euskaldun berriekin lanean, eta gerora 12-14 bat urte eramango ditut hezkuntza arautuan, lehenengo 10 Nafarroan eta azkeneko 4 Beasaingo institutuan. Eta egia esan, nik pasioz bizi dut irakaskuntza eta asko gozatzen dut ikasliekin. Eta Jose, zuk bestalde zenbat urte daramatzazu? Ni pentsatzet, unuzki ia 20 bat urte izango iala, pixkanaka danak ezartzen baguaz, eta, bueno, ni berriz, ni zauztarra naiz, da nire aurrenengo urtiak izan zian zarautzen, eta gero pixka, ez zea, danak bezala ordezkapenak eta betetzen, gero jute zea baia lotzen kursozuak, eta, esperientzia ezberdinak eta zentru ezberdinetan, ezta? Orduan, egia hasiko esaten zenbatetan da hori, zeatik nik uste, gure moguan ibilian jende asko azkenian, Gipuzkoa zautze deula, batetik bestea, Gipuzkoa, Bizkaia edo Araba tokatzeana, eta, gero esperientzia edo eskarmento, bai alde batetik kontzertatuan, eta beste hainbeste, guen bertan publikoan, zuek esan dezuen bezala, Oiartzuneko Elizalde institutuan. Maila aldetik, hasiera batean beti, 2. hezkuntzan, eta 2. zikluan, edo bestela, batxilergo mailan. Eta gero, bestalde baita ere, bai ziklotan, batzutan da ziklo, erdi mailako ziklotan, da goi mailako ziklotan. Eta egia esan oso guztua, bai. Eta, Ariasek bere testuan komentatzen zuna zen, hori, nabaritzen duela aldaketa handi bat, lehen ematen zituen gaien inguruan, lehenago gehiago eskatzen zenaren inguruan, eta orain, geroz eta gehiago moldatzen duela gaia, eta geroz eta gai gutxiago ematea iristen dela edo, nabari dezute aldaketa hori, Ekaitz adibidez? Nik esango nuke orokorrean baietz. Ni askotan jartzen naiz pentsatzen ez da, gaur egun nire ikasleak dabiltzan mailatan, ez? Nenbilenean ni, DBH 2. mailan, ze ematen genuen eta zenbaterainoko esigentziarekin, ez? Aritzen ginen lanean eta ze maila eman behar izaten genuen, gainditzeko edo 8 bat ateratzeko edo 10 bat ateratzeko, ez da? Eta esango nuke zentzu horretan exigentzia jetxi dela, ez? Gutxiago eginda lortzen dituztela oro har ikasleek orduko emaitzak, ez? Bestetik, iruditzen zait, badagoela joera bat zabaldu xamarra ikasle guztiek gainditu behar luketenarena, ez? Eta ez diogula behar adinako baliorik ematen sakrifizioari, ahaleginari, ez da? Iruditzen zait, ahalegin sakrifizio saiatze hori, ez dagoela hain ondo ikusia, eta gutxirekin lor badezaket, gutxi horrekin konformatuko naiz, ez? Eta, nik saiatzen naiz, ez da, aldudan gehien erakusten, eta alik eta ikasle osoenak, ez, egiten, nire ikaskeletan, baina esango nuke nahiko zabaldua dagoela, maila jetxi izanaren irudipena. Eta, Jose, agian, ez dakit iritzi berekoa zean, baina agian ere,
moldaketak egin behar izaten dituzue Bai, ikasle bai. espezifikoekin edo. Bai, hor oso kurioso izan zen bere garaian nahiko birala intzan, gaur egun bizigian garai hontan, dana birala itea, ez da? Eta kuriosua dana edo grazioso iruditzen zaiguna. Eta hor, ez nahiko birala intzan bazan, matematikako ariketa bat, esatezun, imaginatu, 80. hamarkadan, saltzezan irudi bat, eta eskina bazekan, zirkunferentzi laurden bat bezala, eta azken finean inbertzana zen, azalera kalkulatu, bai? Eta gero esatezun, 80. hamarkadan, irudi hori ja itxura aldatu itezan, da ja laukizu zen bazan. Eta galtzezan azalera. Urrengo pausuan, 2000. urtean, ja eskatzezala ez, azalera baizik eta, ez da nola zan, margotzeko, eta gero alegia, maila hori geizten aizala gero eta gehiago, pixka eta ipatzen zinoen inguruan. Eta nik uste realidade badala, gehiago zen gutxi jo, baina nik uste gehiagoak ja hori onartzeula. Eta gio baita ere esanguratzua da, horrei lotutak igual, heldutasun edo autonomia falta bate, ez da horreti beliko, zeatikan, klaro, unibertsitateatikan jo eta gehiago entzute deu, adibidez, azterketa baten rebizioa, guain gaur egun, jo eta gehiago jutiala gurasoekin batea, bai? Edo guaindik eta gehiago, leheno, sinisteko ere zaila zena, laneko elkarrizketa bateare, gurasoekin azaltzia. Eta horrek nire ustez asko esan nahi du. Denboa gutxi jan, gauzak ezen bat aldatu bia, bai? Kirionea etorri zaizkigu laborategi hontara, bigarren kafearen redakziora, ama aurretik semearekin kurrikuluma zekarrela, semeari hizketan ere utzi ez, eta amak berak saldu zigunaren semea ze talentu duna zen kazetaritzeko, ez da egitea akaso ikusentzunezko jardueretarako, eta nik pentsatzen nuen hau egoera erabat berezi izan zela, baina Jose entzun da, uste dute, akaso hain mugako izan gabe, borrelako egoerak ematen direla. Jose, aipatu dekaitzek, eta uste dut biok antzuten nahi nukela hor bada, denek gainditu beharraren teoria hori, ez, edo sinismen hori, badirudi suspensoa edo gainditze eza ere nolabait kokatu genuela, ez, frakasoaren eta ikasleari ikaragarrezko kalte egingo zion zerbaiten mailan, eta hori pixkat estigmatizatu egin dela, ez du inork horrelako utxe egiterik behar, eta horrek denak maila eraldatu du. Ez dakite nola bizi izan duzuen hori, edo horren inguruan behintzat zer gehiago esan genezakeen, ze iruditu zaite ipagarria, ez ekaitzen hautan entzun dudanean. Zuk zeu Jose da, gero galdetuko. Bitu, nire ustez, beti emateu hitzitu dela, el abuelo cebolla eta bezala gure garaian da, gauza nik ustez, etzia da inkomplikatuak, esatezan, kurtsua gainditzeko, baldin mazkazu X gainditu gabe, errepikatzezu eta etzan ingo dramaikan, bai? Guain, pixkat esate deuna, dana da, ikasliak, zainduen berritugu, babestu, baina esate deunean, errepikatu gabe, bi erenak edo erabakitzen irakasle taldiak, pasatzen odez, gehoek baita ikusi berko zen, zenbatean joa egia ikasle horrei laguntzen kursoz pasata, promozionatuta, benetan merezi du ez du merezi. Eta geho beti izate deuna, nik nahiko klaro dakat, errepikapen bat ondo aprobetxatzen bada, ez du izan berri niongo tragedia grego ikan, zan nahi dut, ez da izan gertatzen. Batzutan gauzak pixkat puztu ite ditugu. Badakit, kasuistika oso ondik jadala. Baina guain ezke irutze zait momentu bat aliatuko ala ikusiko zu, denboa testigu, errepikapena hitzare tabu bihurtukoa. Eta esango dugu, ez dula maila lortu eta orduan bere kompetentzioiek lortzeko ez dakizena ez zuen bezala, baina pixka zonatzek ez dakit, politikoak bere garaian, ez teko ekonomian askundeik etzala izan berrian, krezimiento negatibo famoso esate zuena, hain ikusten errepikapenare hitzare erabilera pixkat galtzen jongoala da, ez dakit pixkat nahi irutze zait goera ridikulotan ebukatzen dula askotan. Eta izu, ezateuna, ikasi espau, zein berde, gainditu, pasa, ez dakit, baremo batzu jarri berdituko, gauza zer da, pasatzeatikan, nik ez dakit, lehenu ekaitzek ezatezuna, hor, lan bat eta sakrifizio batean berdu. Eta hor duen, zukindako lanen arabera, bizitzako beste esparro guztietan bezala, hor dainetan jasoko ezu, indakuan fruitua. Eta ez dezula ez herriten, tokatzea izu errepikatzea, errepikatzea. Baina guen emateu, errepikatu, aldan bitartian ez, da bestela, ez da gipa, gio uneroko bizitza realian, lanian, asteanian, horre eukiko ditu, gauzak kontra azaltze espinak, ez dakit, arazuak, eta hori aurre iteko ere, azkenean dana irakaskuntza bada, ez da? Ez dakit, ni nahiko argi ikustet, bai?
Ekaitz Josek aipatzen du ez, errepikatzearena, zuk ez gainditua bera ez, aipatu duzu lehen, eta ez dakit hor pedagogiatik ere ze azterketa egin diren, ze uste den, pentsatzen dut, joera honek izango duela, batetik gizartearen joeretatik, baina parean beharko luke ez, zientziaren edo pedagogiaren kasu honetan oinarri bat, ez dakit zein den oinarri hori edo zer dion, ez, psikopedagogiak edo pedagogiak berak honen inguruen. Ez dakit, Jose entzundan bat natorrez, berak esaten duen guztiarekin. Azken batean, suspentsoak badakigu zer dakarren ez? Dakarrena da, urrengo urtean beste inguru batekin, beste lagun arte batekin aritu beharra, eta badakigu horrek banakoarengan zer eta nola eragin dezaken ez? Baina iruditzen zait, Josek esaten zuenaren hildotik, suspensoak ere ikasgai eta ikasbide izan daitezkela, eta hortan ere jarri beharko genukela fokoa ez. Ahalegintzen ez denak, ikasi dezan, ahaleginak emaitzak ekarriko dizkiola ez. Besoak gurutzatuta, nekez iritsiko dela, iritsi nahi edo beharko luken tokietara ez. Azken batean, esaten da askotan ikasleak bizitzarako ez, trebatu behar ditugula, baina bizitzak ere baditu bere ertzak, eta unean ikaslei ertzoien zorrotza erakusten eta biziarazten ez baldin badiegu, gero bizitzak are zorrotzago ez, eragin diezaieke. Eta bestetik, maila jetxi den honetan aldi berean, eta denek gainditu behar dutela dirudien garaiotan, kezkatzen hau bereziki gaitasun handiko ikasleek, kezkatzen hautea adibidez. Baditugulako hainbat eta hainbat ikasle, ikaragarri saiatzen direnak, dinatxuak direnak, jakinmin handia dutenak, eta hoiek badago arriskua eta askotan aspertu egin dakizkiguke ez da. Orduan, nire buruari askotan galdetzen diot, zeinentzat eta zenbatentzat aritzen garen klasea ematen ez. Nik oso garbi dut, 80 ikasle baldin baditut bigarren mailan, bigarren E, F, G eta H adibidez, denak daudela, maila horretan, baina bakoitzak bere maila duela, ez? Eta irakasleon lehentasunetako bat izan beharko luke, bakoitzaren horretara egokitzen, eta ahalik eta ikasle gehienentzat probetxugarria izan daiteken klasea ematen. Eta iruditzen zait, maila jeiste honekin, goragotik ibil daitezkenak, konformarazten ditugula, oso laua eta planoa izan daiteken zerbaitekin da horrek asko kezkatzen hau. Eta, ahalegin hortatik tiraka ez, eskatzen den ahalegin hortatik, agian interes falta bat nabari da ikasleengan, ze, lehen aipatutako irakasleak esaten zuena zen, ARK unibertsitatean ikasgelak beteta ikusten zituela leno, eta orain, berez dituen ikasle guztien 130% ikusten duela gehien ez ere geletan, noskizuek derrigorrezko bigarren hezkuntzan ez da irakasle, eta hor ezin da berez klasera faltatu, baina agian gelan bertan egoteko erak ere interesa edo interes falta adieraziko du, ez da? Bai, eta geho baita ere irakasle berdin horrek, Granadako unibertsitateko honek baita ere esatezun, arreta hitze jola nola bere ikasletako zenbatek erabiltze zuen mugikorra bere klasean bertan, ez da, bere aurrian. Baina ez dakit, baina guztet hori baita ere dela, etxetikane kare beran edukazio falta. Zu klasean baldin mazaude, esan berrik ez da, irakasle baten aurrean zuek enberezula arreta iten, arreta jartzen, edo besteik espada bintzat, itxura intzak, ezatek inun bezala, ez da? Irakasle bezala, unibertsitatean, inungo komplejoi gabe hor mugikorra erabiltzea, nahiko sineste zait, ez da? Eta orduan ez dakit, horiek detalia dira, baina azkenean hori golako gauzak asko esan nahi du, Eta orduan ez dakit, gauza okerrea dijoala, ez gehala apokaliptikoa jarriko, baina nahi ez dit asko konbentzitzen, eta guain azkenengo beste chat GPT o beste famoso honekin, da, azkenian, bide berriak bilatu berko ditugut, baina, klaro, hemen azkenian soluzio magiko ikan ez da,
Eta orduan, baina, bueno, gu jarraituko du beti bezala saiatzen, beti ere familiakin kontatzen, zatikan hori nahi nuen apatu baita ere, gu alper-alperrikan egin aldeon guzti jaiten eta saiatzen, gio etxetikan gurasuen babesa ez baldin badakau. Eta, bueno, egile esan erronka handia daka horretikan, eta, klaro, beti izate duna teknologia horrengoa gurekin, eta ezin dugu bestaldea beratu guain, guzti hori dana nola dakan antolatzea eta aurrera matia, bueno, ikusiko dut demoak esango. No había arena de playa, fue muy dura la derrota, todo lo que se soñaba se pudrió en los rincones. Bestalde, Ekaitzu kamaraunean aipatutako gaiatik tiraka, aipatzen zenuten orainik irakaskuntzan digitalizazioa ere sartzen ari dela, zer dakar horrek irakasle batentzat? Nere kasuan behintzat, menpekotasun handia, ezta? Egin kontu, uneotan 21.000 irakasle, aldi berean ari garela kurrikulumari eta digitalizazioari buruzko ikastaro bat egiten, ez? Beraz, badirudi behar bat badagoela, baina behar horiek nork identifikatu ditu. Norekin eztabaidatuak izan dira, ezta? Nerekin behintzat ez eta nere lankideekin ere ez. Hor badago arazo handi bat, ez, ikasleekin ere. Klaseak ematen ditugunean, zer eman behar dugun, nola eman behar dugun, ez dugu askotan gure ikasleekin adosten, ez? Eta klaseak azken batean, gutxienean ikasleekin eman behar genituzkela iruditzen zait. Lehen Josek familiak ere aipatu ditu, eta esango nuke, lehen hezkuntzan hainbestean, baina bigarren hezkuntzan familiak oso urrun ditugula, ez? Ebaluazio garaian hurbiltzen dira, beraien seme-alaben ibilbidea pixka bat nola joan den eta nola doan jakiteko, eta esango nuke bai beraiek, baina batez ere guk ikastetxetatik ahalegina egin behar dugula eskola eta etxea hurbiltzeko eta elkarrekin lanean jartzeko, ez? Orduan, ikasleen beharrak zein diren eta irakasleon beharrak zein diren askotan goitik esaten digute, ez, behar horiek zein diren. Eta nik ondo asko dakit nire ikasleen beharrak zein diren, ikasleak ikusten ditut emozioz ahul, askotan, triste, apatiko, orain dela urte bete, 2 urte eskas, gure behar eta lehentasun bakarra emozioen inguruko kudeak eta zenez, itxialdian genbiltzanean esaten zen, edukiak baztertu behar genituela eta buru belarri murgildu behar ginela gure ikasleen emozio eta ongizatean. Eta badirudi hori, batean aztu dugula, ez dugulako lanketarik egin, eta datuak hor daude, ezta? Gero eta ikasle gehiago, antsietatearekin, estresatuta, bere buruaz beste egin edo saiakeraren bat egiten dutenak gero eta gehiago dira. Eta horri ez diagu erantzuten, ez? Horri aurre egiteko bide bakarra digitalizazioa baldin bada, ez dakit, niri zer pentsa ematen ditez, ez dut esaten digitalizazioa beharrezkoa ez denik, ez? Baina aldi berean 21.000 irakasle horretan aritzea, ikaragarrizko inbertsio ekonomikoa da, eta giza inbertsio ere bai. Iruditzen zait batzuk ari beharko liratekela horretan, baina beste asko, beste hainbat gauzatan aritu beharko ginatekela, eta Euskal Herriko ikastetxe guztiek ez dituztela behar berberak eta aldi berean kudeatu beharrekoak. Agintari honena preso daduzkate euskalduna. Jose, eta hemen ekaitzek aipatu den honen arira, ez da egite gonda momentu batez, irakaskuntzaren esango dugu, historia modernoan azken 20-30 urtetan non hausnarketa batzuk eman direnez, garai bateko erakusteko moduran unikasleek burubelarri ikasten zituzten, akaso hausnarketa eta pentsamenduari espazio gehiegi utzi gabe, hau eta beste, akaso hori etzen egokia, baina teknologia iritsi eta hori ere irentsi dugu askotan, hausnarketa gehiagirik gabe ezpistekaitzeke aipatzen duen honen bidetik. Eta bapatean teknologiaren, modernitatearen eta pantailaren gaitasun, ez da irakaskuntza gaitasun hortatik, den sinistu du. Eta hor erdibidean
oreka baten galeraren sentsazioa transmititzen diguzue, zuek eta irakasleak inguruan dauzkagunak ere orokorrean ez, sentsazio horrekin gaude ez, batetik bestera ere irauli dugula dena oreka gehiagirik gabe ez. Bai, bueno, lehenik eta ben digitalizazioen inguruan, baitaren nahi nun komentatu, irakasliak topatzen arazo handitako bat dala baitare, a ber, beti izate dugu, zentruan egon berdula ikasliak, eta gure helburua dela, hezkuntza, egoki aproposa eta integral jasotzia. Claro, askotan irakasle askoen irudipena izatea, oso ordu asko dedikatzen dugula tema hau eta digitalizazioa edo tema burokratikoak, ez daki programazio didaktikoak moldatu, dana alakoa, eta askotan momentu bat aliatzen zatezula, baino nik nire klaseak ondo nahi du prestatu. Ulertzen, eta orduan, claro, beste horrek eskatzen lankargakin, batzutan, ebiltzaileak horrek eta presiak gure klaseak ondo prestatzeko. Orduan, nik uste baita oreka bate falta ala. Zetikan digitalizazioa da, gaur egun digitalizazio maila bat berdeu, noski, ez dute inorek ezagunik ezetz. Baina baita ere pixka eta aztertu berko zen, irakasleekin hitz egin da, hori nola dakaun martxan jartzea eta aurre eramatia. Betiretanan parte hartziakin, eta gehien bat pixka kontutan eukita, epiak, noizko, igual urrengo kursuan hasi, gauza pixka zehaztuta dauenian, eta ez, aurtengo kursuan zehar, momentu batzeko izan dira, eukitugun bilera desberdinetan, galderak izan dira, eta erantzunik ez da izaten, guk ez dakiu, eta ikusiko deu, eta orduan, pixkat ez da oso egoera ez dakipa, normalare edo denok espero ginuna, ez da? Eta geho komentatzen zuen inguruan, pixka da penduluan legia, ez da? Leheno, gehiago buruz ikasteko eta gauza gehiago zedun, da, ematut danak izan berdula, botoi bat sakatuta, ez da? Hombre, ez bat ez bestia, nik uste, guain emateu zerbait buruz ikasi berbaue, pekatu ala, pekatu mortala, eta horire, ez, azkenian, burua ire eran inbestaio, eta muskulo bezalare, hori landu berdeu. Eta ez dakit, pantalla da digitalizazioa tema udana, batzutan, ez dakit, kontrajarria da, esan nahi dut, alde batetikan, aige esaten, gure ikasliak, umiak, orokorrian danok, pantailan aurrian denboak gehiagire ez deula egon behar, ez dala oso osasungarria, baina, klaro, gio eskoletan bakoitzak bere portatila baldin madaka, eskola juna horretik ja mugikorra ibeira etorri bada, eskolatik erdendakoan berriro mugikorrakin, gio igual telebiste ikusten bau, eta tabletakin, eguna bukatzako zenbat ordu egon da, ikasle hori pantailan aurrian. Ikasle hori eta gure bai, Hortik tiraka aipatu nahi nizuela, hori, ikasle bakoitzari orain ordenagailu bat ematen zaio eta gelan ordenagailua dauka. Nolakoa da gelan klase eman eta aurrean ordenagailuak ikustea? Bai, zentzu hortan, kuriosoa da ez da, badira guraso batzuk saiatzen direnak beraien seme-alabei mugikorra ematea edo oparitzea, alik eta gehien atzeratzen saiatzen direnak, eta gu gara beraien aurretik eskura ematen dizkiegunak, ez? Eta bestetik, aldatu dan beste kontu bat da, orain dela 15, 21 urte, irakasleak esaten zen 10 minutu, ordula orden bat behar izaten zuela ikastaldea isilarazten. Gaur egun ikasleak klasean sartzen garenean isilik egoten dira beraien Chromebookaren aurrean, ez? Eta esango nuke, inoiz baino konektatuago daudela, baina inoiz baino isolatuago. Azken batean, harremanatu beraien buruarekin bakarrik egiten direlako, edo inoiz beste ikasgelaren batean dagoen beste norbaitekin, ez? Eta Josek esan duenaren hildotik, egin kontu zenbat denboratan, horrek dakarren ondorio guztiarekin, ez? Bai bururako, begien nekerako, ongizaterako, iruditzen zaite, garai batean, zentzu hortan, sormena, jakinmina, ikerketa askoz gehiago, ez? Sustatzen zela ikastetxean bertan, nik gogoan dut, guk 14-15 urte geneuzkanean, ikastetxean bertan genituela liburutegiak, teknologia gelak, laborategiak, eta gaur egun gune hoiek ikasgela bihurtu dira, ez? Irratiak, eta pena da. Pena da, iruditzen zaidalako ikasleak jakinmina, ez? Jakinminari tira egin beharko liokela, ikasle sortzaileak, ez? Kritikoak nahi ditugu, eta digitalizazioa
lagungarri izan liteke gehienera, ez? Baina askotan, iruditzen zait, bilgarri ederra dela, baina bilgarri ederrak ezer gutxitarako balio duela, eduki gozo bat biltzen ez baldin badu. Jose, ekaitzek aipatu du, hori lehen isiltasuna eskatu behar izaten zela geletan, eta orain isiltasun hori eskateko beharra ez dagoela, baina agian badago pantaiak isteko eskatzeko behar hori, arreta falta nabari delako edo? Bai, bueno, kuriosua da, claro, zuk ezer esatez paezu, igual zu iritsi aurretikan, aurreko klasean nola ordenagailua erabili duen, bilatuko dituzu danak, ordenagailua zabalduta, eta esan bezu, bueno, guain ordenagailuak utzi, edo itxi, zeatik, guain aziratean bintzat ez ditugu, ber. Eta, claro, bueno, esate duna, bere alde hona dazka ordenagailuak inda lan aitea oso ondo do, baina ego baita ere, bueno, hor buelta bat eman berezu, ezin bezu irakasleen aurkilen esegite hon lasai asko. Zeatik, claro, pantailak hortazkaela, guain mundialakin gertatuan bezala esatezana, ez da, batzuk aiziala partidu ikusten. A ber, pixkat hori nik uste exageratu indala, ez da, baina, bueno, egila da, claro, buelta bat eta eman berdezula, ber, lehen oite esan bezala, esan nahi duen, ordenagailu aurrien euki, edo kuadernua lehen hori buelta bat eman bertzen ikusteko, ariketak iten nahi dan, edo marrazki bat iten nahi dan, ez dut ikusten nenbestinoko problema. Nik iruipena dakat, batzutan pixkat atzetik angua zela. Esan edo, guain emateu, munduko honena dela, pantailen erabilera, esatezu, kizno nivela dakau, zeatik, guain danako bakuitza bere ordenagailu daka eta baina gero bazteletik ikustezu, emateunez aurreratuak dienak, Silicon Valleyko guru guzti edanak eta irakurtzezu, behaien semeala pantailak debekatuta gazkaela. Orduan, nire kezka da, geho gure ze irutxiko geha, berriro horrea, orduan, sensazio hori, ez da, pixkat atzetik gabiltzan bezala. Eta nik uste da, bueno, erdiko punto bat bilatu berdala. Ordenagailuak ebai, baina eskuz ondo idaztiare, nik uste azkenean aztu ingo zaigula martxa hontan. Bukatze aldera joateko, ekaetz bai galdetu nahi nizula agian, ea zer gomendio emango zenioken orain astera doan irakasle bati, digitalizazio mundu hontan zuzenean hasiko den irakasle bati? Bera izateko, esan nahi dut. Lehenik eta behin, pentsatzeko zergatik eta zertarako izan nahi duen irakasle, eta nolako irakasle ez. Seguraski, magisteritza edo hezkuntzarako bidea hartu baldin badu, pasioz, ez? Bizi beharreko lanbide bat dala, esango nioke, bizi egin behar duela eta biziarazi, ez? Azken batean eguneko orduen erena, gutxienez, horri eskaini beharko diolako urte askoan, ez da? Eta gogotsu heltzeko eta sinisteko oso ogibide ederra dela, ez? Eta etorkizuneko belaunaldiak bere esku daudela. Horrek esan nahi duen guztiarekin, ardurarekin, erantzukizunarekin. Nik amesten dudan eta egiten saiatzen naizen eskola irekia da, ez? Eskolak itxiegi ematen ditugu, ateak itxita, nik ez dakit Josek nola ematen duen klase, baina ez Josek oi hartzunen ematen ditu klaseak, baina nire lankideek, ondoko ikasgelan klaseak nola ematen dituzten, ez dakit ateak itxita ematen ditugu. Eta hori galera ikaragarria da. Askotan joan beharko ginateke, elkarren klaseak ikustera, elkarra berastera, klaseetatik maizago atera beharko ginateke, herrira. Askotan ikastetxeak kokatuta daude herriko gunerik ederrenetan, mendialdera, baina herritik urruti. Eta ikastetxeek herriaren parte izan behar dute, eta herriak ikastetxearen parte ere bai, ez? Elkarren gandik hurbilago,
eta bizigarriago izan behar du ikastetxeak bizitzari lotua, ez? Eta irakasle berri horri nik aholku hori emango nioke. Eskola askea eta irekia egiten saiatzeko beti ere ikasleekin, familiekin eta herriarekin. Eta bestalde, Jose, zuri ikaslei zer eskatuko zenieken galdetuko dizut? Behaieke, gauzak ikasteko garaian da, oztopo bezala ikusi berrian, erronka bezala ikusteko. Bai, eta pentsatziak, lehen oreola zan, beti izatezena, hau zertako, ikaste baina kalte ikaste jore ingo. Eta pertsona batzuk bizi guztian ikasten jarraitzen daula, eta zatikan ez. Eta ikaste hori beti emateu dala akademikoa, eskola batean, unibertsitatea, baina azken finean, bizitza guztia, bai, ikasten pasatzen dugu. Aukera bintza badakau. Eta orduan gauza horiek baloratzen jakiteko. Eta topiko bat emateu, baina, claro, beste batzuk adibidez ikasteko aukera ere ez dakaela. Eta guk hori nik uste topiko bat emateu, baina eske askotan ahaztu ite zaigu. Bai? Hemen gure txatean Gorkak esan du ze gai interesantea, bai nire ari nintzen pentsatzen Gorka, gaur gure bi gonbidatuek Josek eta Ekaitzek ekarri dizkigutela berez interesgarria den gai bati, benetan interesetik heltzeko hainbat helduleku eta hori eskertu behar dizuegu bioi, guretzat denbora hartu izana, denbora ere premiazkoa den garai hauetan, eta batez ere, ausardi hau ez, bai kritikarako, bai autokritikarako, bai eraikuntzarako, bai osnarketarako, beharrezkoa delako eta benetan bioi Jose eta Ekaitz mila esker gaur bigarren kafea gurekin hartzeagatik eta akaso etorkizunen ere izango ditugu aitzakiak berriz ere irakaskuntzaren inguruan aritzeko eta joko dugu zuengana kafe gonbitearekin. Eskerrik asko zuei urrelako eta espazio bat eskaintzeagatik. Eskerrik asko. Izan ondo. Nahi dezuenean, berdin. Ekaitz Goikoetxe eta Jose Ubera agurtu ditugu eta poliki, gaurko saioaren azken txampan edo azken luzean, esango dugu murgiltzen ari garela, eta hortarako Kaixo Maitia.eus atariarekin elkarlanean sortutako podcast umelaren kontakizun erotikoen irrati formatuari heldu behar dugu. Firfiran izango dugu, Laister zuentzate entzungai, eta bertan itzulera izango da gaur entzungo duzuen atala. Anthony and the Johnson zen Festival of Love kantu erraldoi honekin, esan da bezala bagoaz aurrera segituan Firfiran podcastaren itzulera entzutera. Hemen bigarren kafean 22 minutu arratsaldeko 6etarako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakina izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz irratian.
Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Attention please, Beñat Iturrioz hasi delako ja gauza radiofonikoak egiten. Ordu momentu honetan oinetakoak ondo ditu, galtzerdiak ere bai, hankautsi dago eta komuneko... Egia da, nik gomendatzen zaituzte eta jartzea hankutsi, ez programa hankutsik imar da. Areto honetan moketa egon dezakitzatik ekarrizun izti moketa, doblea moketaren gainean jartzeko. Ez nekilako, baina orain da, doble moketa. Hankautsi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, ez? Bueno, garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, Bilintzen, Die Hard. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Lander, baldakik euskarazko 100 jokotik gora darela, eta Witcherren beste 3 joko aterako ditu dela, eta Age of Empiresen sagako kriston... Baina zuk zelan jakitzen duzu zolakoak? Game erauntzia irratsaioa. Naiz Irratian, asteartero gabeko 12:00 eta ostaunetan 6:00 Game erauntzaren Twitch kanalean. Naiz Irratia. Esan da bezala aurrera goa eta orain bai itzulera entzuteko aukera izango duzue. Ezin izan dugu Aizea Muñoa, bere sortzailea, bere idazlea elkarrizketatu gaurko saio honetan, saiatuko gara datozen egunetan, baina tira, aitortza bintzat egin nahi genion haren sorkuntza honi, eta haren sorkuntzatik guke osatutako Firfiran podcastaren itzulera atalau. Kaixo Laztana, aspaldiko. Noiz izan zen elkarren parean, elkarri begira egon ginen azken aldia. Faltan botatzen zintudan. Askotan sumatzen dut zure begirada nire gainean. Baina azaleko begirada bat izan ohi da. Minutu bakarreko begirada gehienez ere. Eta eskuak, zure eskuak, horiek sumatu ere ez ditut egiten. Lehen bai, lehen begiratzen ninduzun. Begiratzen ninduzun denbora luzez. Hitz egiten ninduzun, entzuten ninduzun, eta maitatzen ninduzun. Txikia sinela denbora luzez jolasten zenuen nirekin. Nire gorputzarekin. Ukitzen ninduzun, lastantzen ninduzun. Plazerezko momentu ugari eskaintzen zenizkidan. Azken urteotan, baina nitaz ahaztu zarela dirudi. Handitu zara txiki. Jada ez zara lehen zinen aur txiki eta inusentea. Atera zara mundura, helduen mundu zail bezain gutizigagarrira. Ezagutu dituzu beste pertsona batzuk, beste gorputz batzuk, esperimentatu duzu. Gizonekin, emakumeekin, ezbitarrekin, bikoteka, hirukoteka, zintaldeka. Probatu duzu hau, hori eta hura. Beti izan dituzu, bai burua, bai gorputza, esperientzia berrietara zabalik. Beti izan duzu zua zure gorputzean. Txinparta berriak pizten eta pizten. Azkenean baina piztu zaizu txikitan pizten zitzaizun txinparta hori bera.
eta itzuli naiz zure gogamenera. Hemen baitzaude nire aurrean, nire begietara begira. Zure eskuak berriroren nire gorputzean ipintzeko prest. Maite zaitut. Maite dut ispiluaren beste aldean ikusten dudan hori. Gorputze eder hori. Urduri nago. Eta gorputza tenk eginda sentitzen dut. Mugimendurik xumeena ere egiteko ez gai. Izoztuta nago ispiluaren aurrean. Nire siluetaren aurrean. Lehen lotxarik gabe begiratzen nintzen. Ukitzen nintzen, kosatzen nuen. Orain berriz erabat lotxagarrituta nago. Lotxa ematen dit nire gorputza begiratzeak. Nire gorputza ukitzeak. Gaua da. Kanpoa ilun dago eta gela barrua lanpara baten argi zuri indartsu batek argiztatzen du. Lanpare itzali eta kandela batzuk piztu ditut. Sugarren kolore laranjatsuan bildu naiz, eta nire barnean ere kandelatxo bat piztu da. Etxeko arropa daramat soinean. Kamiseta zabal bat goialdean, txandal bat bealdean, eta txandalaren azpian leoina barri estampatu dun tanga fin bat. Askatu dut txandaliko sokako korapiloa, eta hanketatik behera erantzi egin dut txandala. Kamiseta zabalarekin ere gauza bera. Enborretik gorantz eta lepotik atereaz erdibiluzik eratu naiz ispiluaren aurrean. Leoina barre estampatu dun tanga fin bat besterik ez daramat soinean. Nola hasi den, nola aldatu den aur txiki eta inusentea. Nola hasi zaizkion bularrak, nola hasi zaizkion izterrak eta sabeleko txitsiak. Arretaz behatzen du nire gorputza, inoiz egin ez dudan bezala. Aratz topatzen ditut pitatuaje. Eguzki lore bat eskerreko bularrean goialdean, eta esaldi bat enborraren eskuinaldean. Zaindu maite duzun hori. Ni zaintzeaz. Ni goxatzeaz ahaztu zara baina. Aspaldi galdu zenuen inozentzia eta zure gorputzak esperientzia anitz gordetzen ditu, jada bere baita. Azken urteotan, arrotz askotan egin baitu dantza eta algara. Gorputz trebatu horrekin jolasteko irrikanago. Urtzen hasia da izotza nire gorputzean eta mugimendu lotxati, baina guraritu bat egitea lortu dut azkenean. Alasi da jolasa. Eraman dut eskua buruaren atzealdera, eta lastando egin dut nire hile motx eta leuna. Inurrien kilikilien antzerakoak dira lastanak nire buru hile motx eta leunean. Buruaren atzealdetik aurrealdera eraman dut eskua pixkanaka, lasaieran. Nire aurpegiak ekarri du gogoak eta eskua berantz doakit mugimendu geldo eta goxoak eginez. Bekainak, begiak sudurra, eta azkenik Espainiak lastandu ditut. Espainetan dut orain eskuineko eskuko erdiko atza. Nire Espain lodien forma eta undura ezagutzen. Listuarekin, miarekin jolasten. Listuz bete zaizkitatzak.
Espainetatik lepora gogamena. Bi eskuak pausatu ditut lepoan eta bertan utzi ditut denbora batez. Malko bat jauzi zait masaietik bera. Lepoan izan baitut azken urte honetan heriotzarekin aurrez aurre jarri didan gaitza. Minbizia harrapatu zidaten lepoan. Linfoma bat. Orain dela 6 hilabete sendatu nintzen eta erabat osasuntsu. Erabat osaturik sentitzen naiz orain. Malkoa lehortu, lepoa heldu eta irribarre egin dut. Sendatu naiz eta hemen nago. Nire lepoa lastantzen eta maitatzen. Arnasa sakon hartu eta arnasa bota eta estura guztiak kanporatu ditut. Gozatzeko unea da orain. Begira geratu natzaio ispiloko emakume ederreta galantari. Irribarre xume lotxati bat du aurpegian. Gerturatu natzaio iaukitzeraino. Ispiloan pausatu ditut bieskuak eta tximeletak sumatu ditut sabeletik, polarretik, ez darritik gora. Hurbildu naiz gehiago, ispiloaren ostasuna titiburuetan sumatu arte. Arrotu dira tximeletak nire barnean. Estutu ditut titiak ispiloaren kontra, eta gora eta bera, eta eskuin eta ezker. Ibili ditut ispiloa berotu arte. Sabelera eraman ditut orain eskuak. Eta heldu ditut txitxiak maitasunez. Une luze bat eskaini diet horren beste urtez korrotu izan dituan nire txitxipolitei. Boro biltxo goxoak eginez lastan dut jarraian sabela. Alutik eroz eta hartuago nire eskuak. Zabal dut alua. Bero gorputz osoa. Umetan praktikatzen nuen eta oso gogoko nuen praktika bat etorri zait gogora. Hartu dut ohe gainetik burukia eta hasi naiz. Umean nintzen garai hartan bezala jolasean. Jarri dut nire gorputzaren kontra eta gogo handiz besarkatu dut. Hankak zabaldu eta hankartean jarri dut nire haurtzaroko jostailu erotikoa. Eskuekin heldu ditut jostailuaren bi muturrak eta zabukatu egin dut aurrera eta atzera. Aurrera eta atzera. Sua piztu zai gorputz osoan zehar. Ere bat urtu zait, izotza salean. Blai eginda nago. Izerditan lez. Belaunak dardarkasi zaizkit. Ez naizutik mantentzeko gai. Plazerari eskaini natzaio. Utzi nahi zaholtzen. Gravitatearen indarrek lurrera erakartzen. Ezeri naiz lurrean. Burukiaren gainean eta ispiloari begira aurrera eta atzera. Eta borobilean eta motel eta azkar lastandu dut klitoria burukiaren kontra. Ispiloan ikusten dut zena. Ni neu burukiarekin txorta jotzen. Begietara begiratzen saiatu naiz. Baina dantzan ditut begiak. Geroago eta berotuago. Geroago eta berotuago. Manoa.
Badator. Iritsi da orgasmoa. Intzirio zenak. Urputuz kurtua. 2 minutu eman ditut intzirika. Uzkurtuta eta jarraian lasaitasuna. Orain bai. Topatu dut nire begirada izpiloan eta begiradarekin batera irrifarrez zabal bat. Kendu dut burukian kartetik eta baita. Oraindik soinean eraman lehoina barre estanpatu duntan garen. Hankak zabal eginik erabat filuzik. Nire alua behatu dut izpiloan. Bihotza baino zenago ari da taupadaka nire alua. Bero nago oraindik. Sartu ditut atzak baginan eta puntu sakratuan kokatu ditut. Geroago eta berotuago. Mugimenduan jarri ditut. Puntu sakratu alaztan nuz. Urez betetzen hasi da nire barnikorreka. Beste eskua bularraren gainean daukat jarrita. Bihotzaren gainean hain justu. Logela osora zabaltzen da bihotzaren eta loaren taupada, bateratuen hotsa. Ozenkitz egiten dute. Bero daudela oiukatzen dute. Utzi ditut geldi barnean atzak eta gorputzaren beroa sentitzen dut. Nire barneko taupadak eta erreka hotxak entzuten pausatu naiz. Bularrean dudan eskuak klitorira eraman dut jarraian. Dantzan jarri ditut barneko urak. Geroago eta berotuago. Anoa. Badatuz urak. Atera bidea topatu dute urek eta jariotxu atera darrekan nirean kartetik. 10 minutu eman ditut intzirika. Uzkurtuta. Eta jarraian. Lasaitasuna. Isildu dira taupadak. Isildu darreka. Isilik eta lasai du gorputza. Egon joan dira lotxa guztiak eta ziurtasun osoz. Begiratzen dut izpiloaren bestaldeko silueta xarmanta. Biluztu dut gorputza. Eta biluztu dut harima. Itzuli naiz nire gana. Nire gorputzera. Malko bat masaileti bera. Kandelak itzali dira eta haiekin batera nire barneko sua. Neguko ostasuna nabaritzen hasi naiz gorputzean. Arropa jantzi. Oean etzan eta loak hartu nahu ere ala. Zeinen ederra izan den itzulera. Faltan botatzen zintudan lastana.
hotzari beroa jarri diogu itzulera atal honetan, Fariba Seijanen ahotsean haizea muñoaren testu zoragarri honekin eta guk oraintxe agurtu behar zaituztegu, bihar arte, arratsaleko 4 eta 5 hementsi izango gara, zu June ez dakit, astelener arte edo noiz arte, ondo izan? Berdin. Eskerrik asko, zu Julen ez dakit ostiralera arte edo noiz arte? Bihar arte. Bihar mentzaude. Horlako arpegiri jarri barrik ez daukazu, hemen naiz baina, tira. Nahi baduzu ez dena historiko, Eta zuri entzule bihar plazer baduzu, Julen eta biok hemen izango gara, arratsaleko 5 ez, 4 eta 5 hau, kakameloia. Ale, bagoazela, zintzu izan, eta jarraitu hemen naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.